Nahi dugun Astigarraganantz bidean eta A+ gazteak parte hartze prozesuaren baitan, 2 saio ireki egin ditugu kulturretxe zaharra gazteen gune bilakatu asmoz. Saio horietan gaztelekuko hezitzaile eta nerabeek, gazte asanbladako kideek eta herriko hainbat gaztek hartu dute parte. Nerabe eta gazteen behar eta erabilerara egokituko den, bestelako aisialdia sustatuko duen eta gazte aktiboak izateko aukera eskainiko dien gunea izango dela erabaki dute guztien artean. Horretaz gain, gune hau errespetuzkoa, inklusiboa, feminista, antifaxista, espazio segurua, euskalduna, elkarlanean oinarritua eta askea izango dela ere adostu dute. Saioetan, 2 gai nagusi landu dituzte. Espazioaren antolaketa. Gaur egun, 3 solairu ditu kulturretxe zaharrak, B solairuan sagardun eta udal bulegoak. Lehen solairuan, areto bat eta AEK-ko bulegoak eta ikasgelak. Azken solairuan, gaztelekua. Epe motzean AEK eta udal bulegoak eraikinetik aterako dira eta espazio guzti hori gaztentzako erabilgarri izango da. Proposamen ezberdinak landu ostean, ondorengo berrantolaketa proposatu da. Egun duen sarrera bakarretik, 3 sarrera independiente sortzea. Sagardoetxeko bisitariak eta nerabe eta gazteen joan etorriak bereizteko eta guztien irisgarritasuna bermatzeko. Gazteek erabiliko duten eremuan honako espazioak bereiztu ahalko dira. Sukaldea, jangela, egongela, erabilera anitzeko eremua eta terraza estalpearekin. Erabileraren funtzionamendua. Funtzionamenduari dagokionean, aukera ezberdinen artean kudeak eta partekatuaren alde egin zuten parte hartzaileek. Honela, 2 eragilek, espazioaren erabiltzaileek eta udalak, eraikinaren funtzionamendua elkarlanean kudeatzeko elkarrekiko konpromezu hartu dute. Horretarako erabileraren funtzionamendua adosteko gune bat eratuko da, eta gune horretan, alde batetik, gaztelekuko hezitzaileak eta gazte asanbladako kideak, eta bestetik udaleko gazteri teknikaria eta zinegotzia bilduko dira. Gune horrek, 2025an eraikinaren funtzionamenduari dagokion barne arautegia landuko du, eta hilean behin egingo ditu bilerak. Herriko edozein gaztek parte har dezake gune horretan. Animatu eta zatoz!